Gaurkoan, pertsonen ongizatea eta industria adimenduna izango ditugu hizpide. Hiru ardatz horiek lantzen baditugu pertsonak, pertsona arteko prozesuak eta emaitzak, orduan lortuko ditugu enpresa askoz ere eta erakunde askoz ere efektiboagoak, ezta? Eta horrek ekarriko dugu kultura berri bat, gauzak egiteko modu berri bat. Azkenen jakin honek onura gehiago dakartzala, baina teknologia guztik bezala azkenen gure gain daola erantzukizuna eta nola erabili nahi diteun eta ze helburukin.